Kaixo, Anabel naiz. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiak gozatzera. Goazen! Kaixo, gaur Lizarrerri merindadeko hiriburua ezagutuko dugu. 1974 geroztik, Don Ibane Garazirekin senidetuta dagoen Lizarra herria. Bazatuzte? Goazen! Lizarra, Iruña eta Logroño hirien arteko erdibidean, Nafarroako herriberaren eta Nafarroako mendialdearen arteko lotunea da. Ega ibaiak zeharkatzen du iparraldetik hegoaldera. Urederra ibaiaren urremaria jaso eta gero. Regino, Lizarran gaude, eta Lizarrako ze lekutara ekarri nauzu, alturetara ekarri nauzu? Bai, Ruako San Pedro Elizara. Alde historikaren hori hasierara nolabait esateko. Bai, hemendik hasten da alde historikoa eta alde zarra edo nola? Hemen hasten da Estella nolabait esateko. Estella? Desberdinduko dugu Estella eta Lizarra, eta hortik Estella Lizarra gaur egungo izendapen ofiziala. Bale, eta ze ezberdintasun daukagu orduan, Estella eta Lizarra artean? Bueno, gaur egun ematen du gauza bera direla, eta berez badira, Estella eta Lizarra, eta biak erabiltzen dira gazteleraz, eta biak erabiltzen dira euskaraz ere, erabili dira historikoki, baina berez Estella sortu baino lehen, Estella hiria, bazegoen Lizarra, Lizarra herrizka, eta Lizarra herrizka badago hor beste aldean, hor ikusten da Eliza bat, dorretxo bat, eta dorre hori da Lizarrako San Pedro Eliza. Bertan zegoen Lizarra, Estellaren aurreko Lizarra. Hori da. 9. mendean edo, ja badago dokumentazioa aipatzen duena Lizarra, herrizka Lizarra, Lizarrara, Leizarrara, izen desberdinak, baina Lizarra zena. Etortzen zait Lizar zuaitza, Lizarra. Bai, bada. Bueno, badaude teoria desberdinak horren inguruan, baina nagusia edo gehien onartzen dena gaur egun bada Lizar arbolarekin lotura duena. Ega ibaiaren ondoan zegoen Lizarrekin. Asko zegoen. Eta gero Estella orduan sortzen da. Eta gero Estella. Gero, hori zehaztu gabe badago, baina 11. mendean ofizialki bada forua horrela direlako, foruan bada teorian sorrera ofiziala bada 1080ean. Hor bada fundazioaren momentua. Eta hor bada hemen tonalde honetan, ibaiaren bestaldean, hemen. Hemen azpian dagoen kale honetan, Done Joako bidea. Eta horria sortu zuten Estella hiria. Estella hiria, bale. Estellak Lizarrarekin ez dauka deus ikusi. Bueno, hor ere izenarekin badago teoria nahiko onartua dagoena, baina ez da berez etorri zirenak, zirenak hemengoak, frankoak ziren, eta ez zuten euskara ulertzen, ez zuten ongi desberdintzen, entzuten zuten Lizarra, eta haiek egin zuten Lizarra, hasierako L hori artikulua zela. Leizar, orduan geratzen da Izarra. Leizar, orduan. Izarra horretatik, haiek ikusuten Estrella, eta hortik Estela, eta... Logika guztia, Hori bada, bai. Holakoa gertatzen dira hizkuntzetan eta badu bere logika, bai. Zuk aipatu duzu hemengo kale nagusi hau, Done Joako bidea dela, hori da, gaur egun bada Rua kalea, bueno, kuriosa da, ze hor badago kartel batean agertzen da Calle Rua kalea. Eta erraten dugu, gauza bera da azkenean, Calle Gu kalea. Claro, egia. Frankoek jarri zutena, eta da Done Joako bidea. Eta Done Joako bidearekin hasten da hiria, Estella. Karo, eske oso garrantzitsua izan da Estella Done Joako bidean, ez? Bai. Izan da hemen geldialdi leku bat, ez? Done Joako bidean, eta batez ere Done Joako bideari esker sortzen da Estella, Estella Lizarra hiria. Hemen
monumentu pila dago, pila bat egon gara pixka bat kaleetan zeharreta, hori ondoren sortu izan den guztia da, ez? Orduan. Hori da. Ba, hemen sortu zen justu hemen, etxe honetan, zegoen hasierako udaletxea, nola esateko. Kontzejua, hor zegoen justu etxe honetan. Hori badago hor bazen kapila bat, kapela bat, San Martingo kapela, izen guztiak badira frankoak, San Martin Tours, Lagu, El Puy, dena badago lotura hori, eta hor bat zegoen hasiera hemen. Eta gero, Nafarroko erreginen jauregia... Hau, bertan daukaguna? Hori da. San Pedro Eliza, hau da, hasiera. Eta gero, Doneoiako bidea jarraituz, bi aldeetara badoa edatzen, burgori, hasierako burgori. San Martingo burgoa. Eta hori erakusteko prest daude? Bai, on behar. Beste benere, herrian defentzan tinko lanean gaude haure, borroka mazmendetan, egongo garaira. Bai, jauregira, bada hiriko artean harribitxia. Ze bada, hemen importantzia da, bada erromanikoa, baina erromaniko zibila. Hori da aldea normalean, erromanikoa ikusten dugun erromaniko guztia, badira elizak eta komentuak eta da erekuntza zibila. Baina erromanikoa ere bai. Erromanikoa. Ez dakigu zer zen, berez, erreginen izendapen hori ez da egiazkoa, berez ez dira inoiz hemen egon erregeak, Nafarroko erregeak, baziren beti goiko aldean Gazteluan. Ara, bai, Gazteluan bai, Gaztelu nagusian, eta gero badago dokumentatua ere Santo Domingo komentuan, baina hemen ez. Eta teoria desberdina daude. Zertarako intzuten, orain zuek mantendu behar duzue? Haiek badago jendea esaten duela gaur egun, bazela, ikerlariek esaten du, izan zitekela merkataritza gune handi bat. Garaiko, denda asko, egongo zirela hemen. Hau kale honetan, Doneoiako bidean, etxe bakoitzean iaia bazegoen tailer bat eta denda moduko bat, baina hori izan lentzateke handi bat. Bale. Eta hemen bitxikeri bat kontatu nahi zenidan, Regino? Oso interesgarria da dena, erekuntza bezala, romanikoa nola mantentzen den, pizkat derritua, gartxela ere izan da, gartxela Gerra Zibilan, hemendik ateratzen ziren gero fusilatzeko. Aldetik beti oso interesgarria da eta oso ezaguna kapitela, Roldan eta Ferraguten kapitela, eta bertan dagoen historia. Hor kontatzen da historia? Hor kontatzen da historia komiki bat izanen balitz bezala. Garaiko komikia bada, hor ikusten dira figurak, ezkerrekoa Ferragut da, musulmana, eta Ferragut eta bestea Roldan. Ikusten da hor, Roldan baduela bere eskutan, baduela gurutzea, kristaua da. Eta da, kristauek eta musulmanen arteko borroka baten estena. Eta garaio horietako borrokan, ziren gauza nahiko bitxiak, nahiko bereziak, eta horietako bat da, borrokatzen zutela egunez, baina gero, elkartzen zirela gauez solasteko, religioa solasteko, eta ikusteko ean hor gainditzen zuen horretan. Baina borroka luzatu zen, egunak eta egunak. Eta gauak ere luzatu ziren. Gauak luzatu ziren, eta momentu baten, olako gau batean, deskuido batean, Ferragutek kontatu zion Roldani zein zen bere puntu haula. Eta bazen Zilborra. Aiba! Eta hor ikusten da nola, ematen dio Roldanek, ikusten da oso argi nola heltzen da Ferraguten Zilborrera, eta hiltzen du, eta hor erdian ikusten nola erortzen den zalditik. Justu erdian. Hor ikusten da estena osoa, mugitzen da, hori mugimendua. Eta kalidade handiko pieza bat da gainera. Osongi. Mantendu beharrekoa. Kuriosoa, baituzuelako gehiago, bitxikeri gehiago? Erakutsiko izkidezu? Ba, fijo. Venga, bazen, baten bat agertuko da. Historiak baditu milak atorbide, herrien erresistentziak adina urte, legartu dugu adibide, botxatu zaitat eskubide. Regino, nik saioa osori bukatu behar dute, nora Kristo karri nauzu?
Bauda Gartzelako zubia. Gartzelako zubia. Hemen ondoan Gartzela omen zelako, bai. Baina zezu bi berezi den hau? Bai, hain bereziaz, berez ematen du erdi arokoa dena, baina ez da, osea, bazen, jatorriz bazegoen hemen zubi bat erdi aroan, baina gero bigarren karlistadan bota zen, estan egin zuten, liberalek, eta gero berritu zen 20. mendean, nik uste, 70. hamarkadan, berriz. Kalkula gaizki egin zituzten. Oso gaizki. Ze hemendik ezin dira pasatu ez da esaldiak, ez da gurdiak, eta horrela geratu zen. Duen pendientea ez da arkitektura uste dut zegoela tabernan egun hartan, Hori da. Baina hemen beldurra pasatzen da, hemendik pasatzerakoan, Ez da eroso, eta berez azkenean egin ziren hemen dauden eskailerak igo alizateko, bai. Gurekin dago dardarka. Normala. Eta samu da Lizarra eta kontatu izan dit, hemendik erregeen kabalgata pasatzen denean, erregeak jeitxe egin behar direla. Bestela, badazela... Arriskutsua da, bai. Eta gainera denboraz irristakorra, eta harriak hainbeste erabiltzean oso irristakorrak dira. Guazen hemendik, Regino. Hain erdi txoratzen. Gora do bera, zein behar dugu? Osea, alde hortara edo? Beste aldea, beste Burgora, San Miguel Burgora. Venga, guazen. Poliki, Regino, eta Lizarrako gure gaurko bisita hau zurekin bukatzeko nora ekarri nauzu? Beste aldera, ibaiaren beste aldera, San Miguel Burgura. Bale. Hasierakoa zen, hasieran bazegoen Lizarra herrizka, gero egon gara hasierako Burgoan, Bendioko bidean, eta gero ane arrakastatxoa izan zenez, Burgu hori, San Miguel hiria berez, bazegoen beharra handitzeko, eta joan ziren ibaiaren beste aldean ona, San Miguel Burgoa, eta hemen badago San Miguel Eliza, eta bere dorre formatua txapitel dorrea. Zenbat Eliza, zenbat monastegi, zenbat jauregi, zenbat denetarik duzuen Lizarra. Hala da, bai. Eliza soberan, komentuak eta gazteluak. Eta gazteluak, hori da. Eta, bai. Asko daukazue. Bai, ondare haundia. Holako gaur egun hiri txiki batentzako. Zenbat biztanle zarete Lizarran? 13.000 hortik mugitzen da, bai, tarte horretan. Eskerrak, bai? Lizarra, Estella Lizarra erakusteagatik, plazer bat izan da, Regino. Bai, niretzako ere, zuei, mila esker, bai. Eskerrik asko. Torriko gara gehiago, Venga, bai. Ze gauza kuriosoak Regino kontatu dizkigunak. Eskerrik asko. Nik ere euskaraz Lizarra eta gaztelaniaz Estella zela uste nuen. Tira, gaia aldatu eta Sugarra gaztetxea ezagutuko dugu orain. Amaia eta Josu eta Amaia, Sugarra gaztetxera etorri naiz. Bai. Eta Sugarra gaztetxeak izanen du, bai historiren bat. Noiz sortzen den edo noiz iristen den Sugarra izatera? Lizarrako gaztetxea edo gazte asanblada sortu zen orain dela 26 urte, 96. urtean. Ez da beti hemen Sugarra gaztetxea izan, ze hasiera batean okupatu zen kuartela, hemen ikusten dugu kuartela hau. Historia, ez? Bai, kuartela. Hau kronologikoki marraztu genuen historia da, pixka bat. 25. urte hurrena izan genuenean, eta hori orain dela 26 urte kuartela okupatu zuten, eta han egon ziren 6 urtez, bota zituzten arte, eta gero ja 2002. urtean barrakoi moduko bat okupatu zuten autobus geltoki ondoan, hori da. Zuten, ari zara, zuten, karo, dela 26 urte, Josu etzegoen. Hemen gaur egun... Oraindik ez. Hori da. Ni oraindik ere ez. Hori da. Azkenean gaur egun gaudeno, jungara joan dira beraualdiak pasatzen, eta hasiera batean zeuden pertsonak ez daude gaztetxean. Zuen gurasoen belaunaldia, vamos. Bai, gutxi gora bera belaunaldi hori bai. Hori da. Barrakoiak bakarrik egun bat iraun zuen, egunean bertan desalojatu zituztelako, eta hortik ja Pinupe okupatu zen, gaztetxe berria zena,
eta hau mendian zegoen, Lizarratik oso bastante aparte zegoen. Lizarra, osea, mendian zegoen eraikinen bat zen? Bai, hor Lizarra ondoan hor mendi inguruan etxe batzuk zeuden, eta hor etxe abandonatu bat zegoen, eta hori okupatu zen, eta... Eta horregia izena, Pinupe esan duzu. Pinupe, bai. Pinu azpian zegoen. Hori da, zentzu guztia. Karo, gauza da, kuartela bat zegoela hor, hiriaren erdian, oso eskura zegoela jendearentzako, eta ja, azkenean olako gauzek ekartzen dute, igual, desgaste moduko bat, belaunaldi horrek ja utzi zuen, igual, gaztetxean egoteari, eta orduan sartu zen jende berria, eta ez ziren gai ikusten olako, igual, erdialdean, olako eraikinen bat okupatzeko, eta orduan joan ziren Aramendira, azkenean, udaletxarentzako ez zela oso arazo larri bat, han egotea, eta orduan hor egon ginen 16 urtez. Pinupez 16 urtez. Hori da. Bai. Mendian. Bai. Eta gero ja, 2018-2017 ikusi zen, igual Pinupek jatzitula betetzen garaibateko, ez dakit, helburuak edo ikustezelako gazta asamblada geroz eta ahulago zegoela, eta ikusi genuen barazoetako bat kokalekua bera zela, Pinupe Lizarratik oso urruti zegoela, eta orduko gazta asamladak erabaki zuen gaztetxe aldatzeko momentua zela, eta ja, erdigunean edo tokiak bilatzen hasi ginen, eta Alde Zaharren eraikin hau aurkitu genuen, bere garaian ospital zarra izan zena, gero ustut ere etxe bizitzak ere izan zirela. Hemen. Ospitalea izan da gero? Bai, ustut baietz. Eske eraikin hau, bazuen hemen behan guk deitzen diogun kapila, eta gero bestalde bazuen eraikin osoa baziren etxe bizitzak. Orduan, ikusi genuen, hau okupatzen bagenuen, Pinupek zituen bi arazo larrienak, azkenean, hori da, Maiak esan duenako kalekuarena, eta gero beste arazo bat zen, azkenean Pinupek bakarrik zuela, ez zituen sala ezberdinak, orduan igual, asamblada bat egiten zen momentuan, ezin zen beste ekintzaren bat egin. Orduan hemen hau okupatu genuenean, hasiera batean lortu genituen eraikin osoa lortu genuen, eta 14 etxe bizitza dira hemen Goian, eta orduan hasiera batean guztia hau gure esku geratu zen. Claro, hemen bazenuten aukera, bai bulegoak edo bai gainera eraikinak 10 urte baino gehiago zeramatzan utzik, orduan. Badira urteak, orduan utzik. Bai. Orduan kriston aukera ikusi genuen, eta hori Josuk esan bezala, eraikin guztia okupatu genuen, baina handi gutxira kasualitatez desalojo arriskua iritsi zitzaigun, eta hor negoziaketetan hasi ginen, eta... Udalarekin? Udalarekin eta Nafar gobernuarekin. Gobernuarekin, bai, ospitale izaterakoan norekin, udala eta gobernua. Azkenean hau eraikin oso handia da, eta zatiren bat bada Nafar gobernuarena, adibidez kapila deitzen diogun hau udaletxarena da, orduan azkenean negoziaketa bat zen, alde batetik gaztetxea, gero Nafar gobernua eta ere bai udaletxea, orduan hor ibili ginen negoziaketetan eta oraindik gabiltza horretan. Bai, eta ez duzue pausurik eman? Ez duzue zerbait hitzartuia dagoeneko edo? Bai, desalojo arriskua iritsi zenean, akordio batera iritsi ginen Nafar gobernuarekin, orduan guk gaineko etxe bizitza guztiak eman genituen trukean hemen eraikinean bertan dauden Nafar gobernuko ofizina batzuen truke. Orduan guk ikusi genuen gure hitza segituan bete genuela eta goiko guztia hustu genuela, baina Nafar gobernuak ez zuela bere hitza betetzen, eta oraindik ez genitela ofizina horiek. Eta hori ikusita aurreko urteko udan borroka prozesu bat jarri genuen martxan, hori salatuz eta herrian arazoa sozializatuz eta mobilizazio bat egin genuen, eta horri esker Nafar gobernua gurekin jarri zen harremanetan eta berriz negoziaketei ekin genion. Eta jarritako borroka prozesuari esker, aurtengo ekainan, Sugarra gaztetxak lortu du espazio berria, ofizina zahar horiek, orain Sugarrarenak dira. Orduan, zuek erabiltzeko daukazuen espazioa da, zuena dena, kapila deitzen duzuen hori, eta baita ofizina bezala erabiltzen dituzuen beste espazio horiek, ez? Eta gaur egun, Sugarran, zer egiten duzue? Edo baduzue proiekturik martxan, edo zer egiten duzue?
Bai, ikusita azken 2 urteak edo horrela egon garela bakarrik kapila honekin, orain aukera dugunez ofizina hauek edukitzeko, eta ofizina hauetan daude bulego ezberdinak, gela ezberdinak, hortaz asko erraztu zaigu gure lan egiteko era eta horrela, hortaz orain eman nahi diogun izaera ezberdina 2 leku hauei, eta saiatzen ari ganera da ofizina hauek pixkat formalagoak izatea, han bilerak, bai asanbladarenak eta baita kolektibo ezberdinen bilerak han egitea, hitzaldiak, igual gauza pixkat formalagoak han egitea, eta gero bestalde saiatuko gara kapia ditzen diogun gela honi igual aisialdirako izaera bat ematen, eta kontzertuak eta olako gauzak hemen egingo ditugu, baina baita ere saiatu nahi dugu, adibidez hemen ping-pong bat jarri dugu, eta igual Lizarran gazteok dugun gure artean erlazionatzeko era eta horrela igual aldatzea. Igual iristen da ostirala eta hemen beti badago ohitura, tabernara juteko... Hemen eta leku askotan, Josu. Igual hori pixkat aldatzea, ez? Igual ez jutea beti tabernara, kaina bat hartzera, baizik eta hona etortzea, jendea ezagutzera, igual ping-pong bat botatzera... Eta kaina hori hartzera. Kaina hori hartzera, eta hola igual saiatu herriko jendea hona ekartzen, ikustea zer den gaztetxea, ze azkenean ez da, igual jende asko etortzen da bakarrik juergan, eta ez da juergarako dugun espazio bat, baizik eta gauza pila bat egiten ditugu. Mila proiektu garatzeko espazio. Herriari irekia dagoen espazio bat duzue orduan. Zuek zabiltzate, zuek kudeatzen duzue, baina herria ere kontuan hartzen duzue. Bai, eta herriko edozein kolektibok edo edozein pertsonak baldin badu proiekturen bat eta hemen garatu nahi badu, proposatu ezake eta noski espazioa uzten zaio bere proiektua garatzeko edo denalakoa garatzeko. Gauza pila dituzue martxan, ez dakit aurrera begira ere baduzuen beste zerbait? Bai, hori da, kapiari dagokionez eta gero bulegoi dagokionez, hitzaldietaz aparte, asanbladetaz aparte, egingo dugu ikasle gela bat. Ze azkenean jende askok batez ere ikasteko, baina baita ere liburuak izateko, liburuak hartzeko, azkenean ere izaera hori jendeak hartzeko, ez? Igual nik badaukat etxean liburu bat ez dudan erabiltzen, hona ekarriko dut, hor utziko dut, eta nahi duenak etxera eraman dezake, hori irakurri eta bueltan ekarri. Eta bestalde ere ikasle gela bat, ze azkenean ikasle askok etxean ezin dugu ikasi eta ohituta gaude liburutegi batera joateko. Orduan, ikasle gela bat hemen eukitzeko eta proiektu hori martxan dago. Animo, bikote ez. Gaztetxe guztia. Gaztetxe guztiari, bai. Gaztetxe guztia, ze lantalde handi bat dago honen atzean. Hori da. Zorionak. Eskerrik asko. Eta eutxi horrik. Eskerrik asko. Ongi jarria du izena gaztetxeak. Erabat piztua baitute sugarra Lizarrako gazteek. Seguru naiz, ekarpen politiak eginen dituztela. Goazen orain Lizarrako inautere giroan murgiltzera. Garazi eta Maider, inautiretako batzorretako kideak zarete zuek. Ez ditut Lizarrako inauteriak ezagutzen, zuekin batera ezagutu nahi ditut. Batzordearen inguruan arituko gara, inauterien inguruan arituko gara, nondik hasi nahi duzue? Hasieratik, ez? Bai, gu batzordeko kideak gara, batzordeak aurten 30 urte egin ditu. Eta, aldaketa pila egon dira Lizarrako inauterietan. Hasiera batean... Betidanik, ez? Egon dira 3 inauteri, kaldereroak, 30 urte batzordeak, baina inauteriak lehenagotik datoz. Bai. Batzordeak. Eta esaten duzu 3 inauteri? 3 inauteri ospatzen ditugu, kaldereroak lehendabizi, gero herri inauteriak eta gero variopintoak edo inauterian hitzak. Baina hori ez da leku askotan egiten, ez? Lizarran. Zenbait lekutan, kaldereroak, anitzak, segun zeirretan. Hemen 3, hala, venga, batez 3. Hori da, eta garai batean ospatzen ziren kaldereroak lehenengo astean eta hurrengo asteburuan egiten ziren ostiralean herri inauteriak eta larunbatan variopintoa edo anitza delakoa. Baina duela 11 urte, ez? Bai, gutxi gora bera, bai. Hasi zitzaion indarra ematen herri inauteriei. Gaztetxe giroan, gazte giroan, sortu zen pixkat indarra, eta gogo handiekin geunden momentu horretan gauza gehiago egiteko, eta bakarrik ostira arratsaldeko tarte hori labur gelitzen zen. Orduan, esan genuen, segatik ez dugu egiten zerbait potenteagoa, ez? Bai, eta ikusi zen gogo pila genituela, orduan
hasi ginen plan bat egiten. Eta plan horreta, izan zen hartzea bakarrik asteburu bat errinauterietarako, eta ja hurrengoan, 3. egingo ziren anitzak edo bariopintuak. Orduan, gauza asko egin genituen, Karo, hasiera batean, lehendik ospatzen ziren bakarrik ostiral gauean. Orduan hor, egun osoko gitarra hartzeko gauza asko egin barituzu. Claro. Eta hor ere, pertsonaiarekin, inauterien pertsonaiekin izarran bazeuden 2 pertsonai, eta, palokia eta higia, baina, gazteentzako eta pixkat ez diren oso dinamikoak, ez? Bergen zerbait pixkat mugituago edo saltxagiagorekin. Bai, ez zen oso erakargarria, hemen zeuden biak. Orduan, asmatu genuen beste bat, izan zen ikaskina, eta, ikaskina pentsatu genuen ona izango zela, ze baditu inauterietako pertsonai guztiak dituzten edo beharrezkoak diren elementuak direla bata soinua edo zarata, garai batean zela udaberria edo lurra berpisteko esnatzeko elementu bat edo tresna bat, eta gero mozorroaren larruak eta estalkiak zu ez ezagutzeko eta ez ezagutzeko itxuraz, ez zuzainez, ez ezer. Orduan, eta ere ikaskina da omenaldi bat pixka bat, hemen Lizarraldean bazeuden ikaskin pila garai batean. Orduan iruditu zitzaigun omenaldi bat, gainera ere botatzen duzu errautza, zikintzen duzu, zirikatzen duzu, eta ezaugarri guztiak. Bildu nahi genuen pixkat dena, eta gero ere etxean genituen arropekin, azkenean galtza urdina, beltza, atorra edo lako zerbait, eta benga. Orduan, genuen ikaskinarena, zer ikusi genuen hor, hasiera batean, igual bakarrik ateatzen ginen gu, eta horri indarra emateko, esan genuen, zer da klabea hemen, umeak, ez? Orduan itzen genuen eskolekin, eta gurasoekin, gurasoak animatu ziren, eta, urtez urte joan da gauza aurrera, ez da? Bai, hasi ginen, egun horretan, goizean, puska biltzea edo koskaria egiten, eta arratsaldea, gero bazkari herrikoia, eta gero arratsaldean egiten zen ere kalejira hundia. Bai. Ere asmatu genituen, gakoa aurrak ziren. Edo orduan joan ginen eskoletara, pizka bat... Mozorroa saltzeko... Bai, mozorroa saltzeko... Aurkezpena, ez da? Aurkezteko eta bakarrik hori ez, ere egin genuen dantza bat, ikaskinaren dantza, ipuin bat... Ipuina, eta gero bideoren bat, saltzeko nola jantzi, eta... Bai, tailer pila ez, jantzi... Tailer irekiak egiten genitu inauteriak baino aste batzuk lehenago, eta hor jende guztia etortzen zen, bere txanoa egin, bere makila egin... Orduan, jendea joan zen animatzen eta aurpilo bat ateratzen. Eta izan zen pasada bat, nola eman zuen aldaketa, hasieratik gaur egun arte edo. Bai, eskolen implikazioarekin, gurasoen implikazioarekin eta gazteen implikazioarekin eta aurretik zeuden talde guztien implikazioarekin, musikariak, elkartea. Karo, zen hori betianik egin izan dira elkarteetan bazkariak, afariak, guzti hori, ez da, pikoteoak, elkarteek egina, musikariekin, dantzariekin. Orduan denon artean sortzen zen saltza bat hor, eta ikaskinari indarra eman geniola, baina nire ateatzen genituen beste, ateatzen ziren paloki batzuk, ateatzen ziren akerrak, pertsonai mitologikoak, lamiak, sorginak egiten genituen tailer horietan pixka bat denetari. Ikaskina zen erdigunea, baina... Eta ikaskinarekin txondorra ateratzen genuen ere, eta ikaskin guztiak errautza botatzen eta kriston saltza. Orduan lortu zenuten. Bai. Errinauteri horien helburua azkenean hori indartu nahi balima zenuten, lortu zenuten. Karo, herri guztia jarri zenuten dantzan, ez? Dinamika oso bat prestatuz. Bai, 3 urtetan edo ja nabari zen kriston aldaketa. Eta gaur egun badu potentzia asko, ez? Bai, umeak ikusten dute mozorro hori edo erreferentzia moduan. Ez, dago palokia ere dagola, higia, baina ere ikaskina, herrikoia, ez? Ere badago hor, erdigunean. Eta hemen ekarri dituzue ere kutxa batzuk?
Ez dakit, ongi bezala hartu, txarra bezala hartu, ez dakit. Ongi bezala. Bai, bai, eta ikusi dezakigu zer dagoen, edo ez? Bai, kontatuko dugu pizka bat, ez, iaz, bueno, edo pandemia garaian ja, nola, karo, orinateriekin, ez, pizkat, dena gelditu zen, eta jo, bitartean gu, bueltak azera egiten aldugu, zen beti etortzen ziren Lizarrara beste herritako panpin batzuk, kola handiak eta umeentzako oso erakargarriak. Orduan, pentsatu genuen, jo, egiten baitu panpin batzuk edo erraldoi txikiak edo umeentzako, eta animatu ginen, dauzkagun Madrileko lagun artista batzuekin eta egin genituen 2 panpin. Eta karo, bat ikazkina izan behar zuen, ez? Bai, eta bestea erabaki genuen izatea sartagudako alarguna. Ara. Bai, zeren ez dugu kontatu, baina ere garrantzitsua da esatea hemen Lizarran kontatu dizuguna gertatzen ari zen bitartean Lizarraldeko beste hainbat herritan berdina gertatu zela. Orduan beste herrietako jendeak berdin egin zuten eta batzuetan pertsonai berriak atera edo berreskuratu, berriak atera eta bueno, oso polita da orain gaur egun zen badaukagu urtarriletik otsaiera hor astebururo herri batean irainauteria. Bai. Orduan gure artean festa ez dadila falta, harremana daukagunez, joaten gara, Oteitzako inauterietara eta bertako kalegiara. Gero etortzen dira beraiek egin dutela kiston tailerra eta kiston mozorro pila. Gero joaten gara Larragara, Sartagudara. Eta bueno, gure artean bai, parte hartzen dugu ez hemengoek beste toki batzuetan eta beste toki batzuetakoek hemen. Bai. Orduan polita izaten da. Eta, bueno, ez dakit, erakutsiko dizkigu. Hombre, oneraino kutsak ekarri badituzue, orain ez diazue esan hutsik daudela. Bai, erakutsiko diegu orduan dena, Venga, ba. A ver. Orain bakarri falta zaidana da, aurtengo 2023ko inauteritan Lizarrara etortzea. Bai. Zegunetan etorri beharra dut? A ber, otsailaren lauean, laua o larun bata? Kaldererotara, gero otsailak 11 herrinauteritara. Hurrengo larun bata. Hori da, dira 3 segidan. Eta 18an orduan anitza? Hori da. Bai. Eta tartetik eta aurrerago eta beranduago, Larragan, Oteitzan, Sartagudan, ere badaude inauteri politak. 30 urte gehiago edo gehiago jarraitu ditzazuela bintzat. Hori espero dugu, a ber. Bai. Eskerrik asko, bikote, Garazi eta Maider. Zuei. Baltzen egiten Lizarrako biztanleei ijito deitzen zaiela. Ez dakit zein izanen den arrazoia, baina nik parekotasun bat behintzat aurkitu dut. Egun bakarreko jaia nahiko ez, eta 4 egunetan zehar ospatzen dituzte inauteriak. Zuek bai artistak. Why you being with me? Are you for real? This is what you think of me. Why are you being so mean? You say